zergaituko gaituko sartzen albiltza da Pirineo lan, lan eta, Pirineoetan lan eta bizi ekimenean historia txiki bat kokatu behar dugu eh, minuto batean, eh? Mila, laro, mila bederatzi gula e, eh, udalbiltza, sortzen da e, Euskalduna gara horretan mila zazpideun autetzi sartzen dira, eta nahiko, nahiko segituan, nahiko azkar, maleruzki, etortzen da zatiketa, eta e, az, ai, eta kontesto politiko berri batean kokatzen gera. E, 2008an ilegalizazioa etorri zen, baina hori etorri baino lehen, horru da elbiltzak e, izan zuen lehenengo esperientzia tokiko harapenan arloan, eta mm, denok izango dugun buruan, Zuberoa Garatzen e, iniziatiba. Zuberoa Garatzen iniziatiba segituan talka egin zuen tokiko politikoekin, tokiko e, eh, suberoko tokiko instituzioekin, e, eh, ikus zutelako eh, iniziatiba alde batetik paraka idistak bezala, etortzen, etortzen zela xuberoan bigarrena eh, kontesto politikoa esen bat ere favorablea, eh? Lizarra Garazi austuraren ondoren, eta eh, ilegalizazioa etorri zen, eta suberoan garatzeren gauzapena ez egin, bakarrik proiektu bat eh, lagundu izan zen, eta esperientzia zentxorretan oso txikia eta oso, osea, ebaulazio aldetik eh, elementu gutxiekin egin dezakegun. Amar urtetako basamortuaren ondoren eh, absoluzioa etorri zen, eta hau da, berriro martxan jarri zen, 2008an eh, irungo fiko ban eh, ekitaldi batean. 2008an eteko sortze prozesuan ondoren martxoak bian udalbiltza berratzuan datzen da donostin, eta gaur egun askar esan da, mila laure egunta ogeita bosta ditugun, oietarik egunta alkate a, a, atxikiturik, sifraz, orduzue, mi, mila bederatzi irun laro geita mila un, gaur egun mila laure egunta ogeita bost, eta biharri herrian izango diren autoeskundeak, e, aldaketa importante bat somatzen dugun eta espero dugu ja hurbiltzea duela amairu, amairu kuantitatiboki bereziki, espero dugu hurbiltzea 2000 e, sortze, 2000 mila bederatzi dut laro maian, zegoen e, kopuru berdine, berdinetara. Euskal Herrian zeireun laro zei udal daude, eta horietarik udal kideak laure guntarro marru udaletan daude. Hora, hau gure, gure argazkia. Amair urte hauetan eh, panorama politika asko aldatu da eta udalbiltzaren eginkizuna ere ere aldatu da. Gaur egun udalbiltzako nazio gobernuak definitzen duen bere funtzione propioa eh, eh, Euskal Herriko, des, Euskal Herriko desoreka gaititzaren perspektiban, batez ere, osea, modu simple esan da gaur egun udalbiltza ez da inungo prozesu politikoare, prozesu soberanistaren bukin signia bat, gaur egun funtzionea askoz praktikoa gara, koesioaren perspektiuan kokatzen da, oza, beste funtzione politiko bada, hori esaten du, ze askotan jendearekin itxegitun dugunean, erreferentzia da duela mahir urtetakoa, eta usaten dugu ez gaude momentu berean, eta ez du funtzione berdina. Eta inport, hori e, eragina hondia du, e, bere lehenengo programa martxer jartzerakoan izan dela tokiko agarapena. Eta ez da, ez da kizer beste gauza batzuk egitea, ez? e, nola ulertzen dugun tokiko garapena, ulertzen dugu tokioko garapena modu dinamikoan eta modu integralean, esan nahi du ekonomia eta zitze egiten dugun bai, baina identitateaz baita ere, izkuntzaz, sobirautza energetikoa edo helikadura sobirautza, e, e, bizikalitatea, esan nahi du gure txikitasunetatik e, erronka, erronka ondia, ondia dugu. Gure alde dugu ez gaude e, En una carrera contra el duela 13 urte bezala, ikusten zelako ilegalizazioa zetorrela, gaur egun ari gerakokatzen gure programak amar 15 ama perspektiban ta orrela itxe egiten dugu gure gure artean, ez? Hori guztia senda, udalbiltza instituzio bat berri bada, eta nahi dugu goren izateko manea eta pentsatzeko manera berritzailea, izatea. Oinarrizko filosofia parte hartzailea ta importantzia ondia du gero nola garatu dugun e, eh, pirineoetan eh, lan eta bizi ekimena. Partartzailea barrura ari begira, autetxeak dire, diren, diren eh, ari begira, baina it, baitare kanpo ari begira, erran nahi dut gizartera gilearekin. Zentsurretan udalbitzak aritu, a, ari, ari gera sortzen, deitzen duguna, adituen zarea, baina adituen zarea baino, arituen zarea. osea, jendea praktikan lan egiten, lan egiten duena. Eta eh, adibidez tokiko garapenaren iniziatiba horretan, oinarritu dugu gure antolakuntza guztia abituen sarearen talde batean eta xabi lekuko, lekukoa da, zeren gurekin aritu da ja, ezken e, filosofia honekin, abiatu denun, donostiako batzarra burutu baino lehen, e, prozeso parte hartzaile bat atxikituak izan ziren autetxeekin, gure gobernu programa osatzeko. Ekarpena guzti hoiekin konturatu ginen mandatu argia, argia zen lehenengo eginkizuna e, tokiuko garapenaren inguruan izan behar zela. Gobernu programa osatzerakoan ere toki, e, eragil nazionalekin egin genuen kontrasteak elementu berdinatera zen eta erabaki genuen aurrera egitear lorretan. Ez? hiru e, urratsetan e, landu, landu dugun prozesu guztian ikerketa lurralde aukeratu e, prestakuntza prestakuntza prozesuan. Gaur egun abiatu dugu urtarriak amalaua e, publikoki pirineo eta laneta bizin kimenekin ki orduan saia dugu evaluazio bat egitea arlo horretan. Ez dugu perspektiba bat, bakarrik dugu zuberoa garatzen deteko esperientzia eta e, gara esperientzia txiki honek asko markatu du nola landu dugun e, oraingo iniziatiba e, batez bat ere Ipar Euskal Herri Ipar Euskal Herri mailan. Lehenengo urratsa ikerketa izan da. E, gu beharko genuke instituzione bagera, beharko genuke justifikazione eh ast, e, e justifikazio batean oinarrituta. E, egin dugu azterketa gaindegiari eskat, eskatu dugu ikerketa bat gutxi gorabera Europa armailan dauden 30 parametro estandar oinarrituta eta betikoak, eh, langabezia, e, eta infrastrukturak, eta bar, eta bar, eta horri jarritu diogun, e, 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 bakatu, geitu, geitu ditugu ere, beste parametro batzuk, aldibide, ze distantzia dagoen nire e, e, eskolara, edo usasun zentro batetara, identitetaren inguruko parametroak, edo izkuntzaren inguru parametroak. Azterketa, ikerketa egin ondoren, hiru zonalde agertzen dira Euskal Herrian, olako intervenzio bat behar dutenak. Bata da, Pirineoak, bigarrena da, Tafaia eta Paraleloki araban dagoen zonaldean, eh? Fiskatu Euskal Herrian zentroan, eta enkarterrietan. Elementu hiek kontutan hartuz, aztertu genuen nazio gobernuan, ze zonaldean interbenitzea eta Pirineoak aukeratu genitun. Aukeratu genituen Pirineoak lau arrazoien gatik. Lehena, ikusten dugu, nahiz eta parametroak edo datuak e, e, pesatzen duten zonalde bat antzeko pizka xabinek aipatu duen e, eta ez nahi eh? parametro horietan e, e orkesten dira, bai ikusten dugu dela lurralde dinamiko bat. hartzen baden badugu, ba, garazi bai gorri, mohimendu kooperativista oso potentea da, Euskal Herriko laborantza gambara oso estruktura potentea da, E, oi elementu hiek daude, Nafarro garaian autonomo tasa, Euskal Herriko tasa ondinetariko bada, hori izan nahi du Helditzen den jendea nahi du hor bizi eta lan. <coughs> hor, adibide, adibide badago zonaldo horretan pihineo biziriki iniziatibak, oza, zungintzan aldeko, aldeko mugimendua edo zungintza defentsaren aldeko mugimendua oso potentea da ere bai. Gurtzat, el dinamiko izatea elementu importante baiz, bat izan da. Migarrena da, aztertzea motako politika instituzionalak izan diren zonalde horretan. Bai, Nafar gobernuen aldetik, bai, Akitania kontseilutik, bai, e, pabeko kontseilutik, ikusi dudugula eta aztertu dugu politika instituzional izan dela baztertzaileak. Adibidez, adibidez simple bat. Turismo aldetik Nafar gobernuak plantatu duen e, politika izan da, jendea irunian loegin, autobus bat hartu, ara joan baskaldu, gazna erosi eta berriro gueltatu, gazna erosi erosten baldin badira, eta berriro gueltatu e, irunian erita Esan edut, ez da inungo turismo politika territorioan, territorioa ekin petxetuta eta teritoriaren integratuta. Iruaren aspektu hor, aukeratzekotan, ikuse genituen eh, aliantza politikak sortzeko aukerak. Fundamentala da, olako iniziatiba batean, gaurko gure inguruan dagoen korze politikoa apurtzea. Eta batez ere, aliantza politika sortzeko aukerak ikusi dugu, bai, udalen artean, zeren hor daude, daude udalbiltza txikitu adoden e, alkate eta zinegotziko puru importante bat, independienteak edo, edo ez independienteak, eh? baina ikusi dugu Ipar Euskal Herrian aldaketa sakon bat dagola, transversala da, transversala da sektore politiko guztien artean mugazain diko jarrera, aldeko jarrera bat, bai moden, bai UMP, bai e, e, sozialistak eta bar, eta zentzu ikusi ditugun aukerak ziren duela mairu urte aldera, o sea, alderatuz, e, al politikoak sortzea eta ia esan ibiltzerakoan gero eta aukerak haundiagoak irekitzen dira. Eta logarren elementua eta gultza fundamentala dela da zonalde bat mugaz gaindikoa, eta hori elementu traktor bada, eta horregatik aukeratu genuen, egun ta herri, horietan, hiru urtetako interbentzione, bat, bat, egitea. Hirugarren etapa prestakuntza prozesuan e, lehen aipatu dudana eta gurtzat fundamentala izan da eta igual horrekin tardatu dugu pizka bat gehiago bat oso garrantzitsua izan da parakaidistak bezala espersebituak izatea. Gu instituzioen nazional bat gera, hemen badira esperientzia batzuk, e, zonaldetatik ateratakoak gurea zen, ez dakin etorritakoak, e, eta oso oso garrantzitsua zen hori batez ere Ipar Euskal Herrian eta batez ere zueroa garatzen izan zen prozesuarekin e, erru berdina ez, ez Orduan, lan asko egin dugu e, gure kontrastea, gure e, gaindegia azterketa e, kontrasteak egiteko. Ebilegira Ariben, Otsagin, Elizondon, Ipa Herrian ez dakit zenbat bilera eta zenbat kilometro egin ditugun, kontraste prozesuan ondo, ondo lantzeko eta batez ere eh, aliantzak ondo, ondo, zor, eh, ondo sortzeko, ez? Eh, eta elementua, ere elementua prestakuntza prozesuan da, odalbitza ez doa edo ez gatoz inori leksioak ematera. Osa, gu ez gatoz plan marxal bat martxan jartzea e, eh, fundamentala da herritarrak eta hori aipatu izan da hemen eta ez nahi da zerifikatuko fundamentala da kontzientzia soziala, sortu eta herritarrak bere torkizuna, bere e, bere etorkizuna bere eskuetan e, atzea gu instrumento bat gera besterik ez dinamika sustatzeko eta plantatzen duguna platoto behar genuen iniziatibak beti izan behar ziren osagarriak egiten diren gauzekin. Guretzat izan da, filosofian elementu, elementu fundamental bat, ez? Prestakuntzan prozesuan, ibili garenean hor, eh, lau aspektu agertu dira. Zer, egite, zer egin behar genuen, nola egin, ze aliantzeekin, eta nola eman ere dimensioen nazional bat, historia horri, ez? Lehenengo aspektuak, zer egin, konsientzia sortu, bueno, planteatu genuen, lehenengo, lehenengo zen, kanpaina kanpaina berezi bat egitea pineoetan, tokiko irratiekin, tokiko telebistekin, e, Euskal, Herriko, Herriko laborantza ganbarak duen egoitzan anizio mongelozen ekital instituzional bat, folletoak e, atera, baina importantea zen, guretzat, e, gure txat, e urra, hasi baino lehen beste urratsak olako kanpaina bat bat sortzea, Prozesu, kontraste prozesua egin ondoren, ez? Behan elementua, Kantatu genun ados intervenzio ekonomiko bat jarri behar da. Diru laguntzen politika bat. Eh diru laguntzen politika bat eh aztertu genun ere eh oso fundamentala zen zer egiten zuten besteak. Udalbiltza ez doa eh e, politi beste politika publikoekin talka egitera, baizik eta osagarria osa izatea. Ikuse genun beste diru laguntzak e, normalmente laguntzen dutela investioak, baina ez dagola diru laguntza berezi bat proiektua buruan, norbaitek proiektua buruan duena, paper batean kokatzeko. Ikerketa, merkatu ikerketa bat egiteko, abokatu batekin lan egiteko, edo Londresera joatea topaketa importante batetara, berez e, sektore, aktivi, sektore ekonomikoren erakuz lehioa, edo zerbait zer ikastera, ez? E, aliantzak aipatzen dugunean, uste dugula oso garantzitsua da, zintura politikoa izatea. Osea, alientza politika ez dindu, gulertu, gu platezen dugu eta besteak onartu behar. Eta zentsu horretan, momentu honetan lortu ditugun politikoen aldetik, Nafarroko zederna gara lurrekin eh, aliantza, aliantza, bat, gurekin dabil, garazi bai eta suberoko herri elkargoekin, juntekin, edo Iparuzka Herriko deitzen diren komisio sindikal hoiekinez. Eh, ez? Eta inbertsietarako laguntzak, elortu dugu herrikoa, da una estructura de capital riesgo y parral de riesgo barcato y parraldekoa eta fiare banketekoekin. Hori guztia ikusiko duzuen nola deklaratuko den horrengo ialbetetan itxarmenen bidez publikoki, prentza horrekotan hori datorren asteetan e, agertuko da agertuko da publikoa, ez? Eh planteatu dugun esatea intervención puntual bat, baina esatea ere intervención era un corbator, biti gure keska, ez? Eta sentsu horretan e, bi deialdi izango dira, orain martxan dagoen deialdiro laguntzen deialdi bat, bi urtetakoa eta e, aipatzen dugunean ja dimensio nazionala itxegiterakoan martxan jarriko dugu 2014 2008 eta 2015ean auzolan deialdarra programa deitzen duguna zonaldo horretan. Zaiatuko dugu Euskal Herri maian, mobilizatzea jendea mobilizatzea, medioak, medio voluntarioak eta eta pertsonak lan egiteko pres orko proiektu traktor baten inguruan. Baitu guia bi, bi idei, ireia, ireiatik horrera hasiko gira, baina gure oso garrantzitsua dauda, Biltza bezala, olako intervenzione bat ere Euskal Herri Maian elkartasunezko mugimendu bat sortzea, bideratzea eta intervenitzea hor barruan. Elementu fundamentala da, instituzioan eba garelako, ez? e, bukatzen igual fundamentala da guretzat eta barkatu. Hasiera e, azir, izan zen gako, gako bat e, prozesu gardena. Osea, oso transparente izan behar da. Bat, e, deialdiak eta diru laguntzak emateko kriterio publikoak Evaluazio epaimaiak publiko izan behar dira eta evaluazio parrilak publiko izan behar da. Jendea jakin behar du zergaitik ematen dion proiektu bati dirua ba, eta zaretik ez beste bati argi da gaur egun udalbiltza abiatu zen bere motxilan defizit batekin, sektore asko ez gaituzte pertsibitzen instituzioa bat dezala, eta kredibilitate bat irabazi behar dugun. Prozesu horretan, fundamentala da kredibilitate irabaztea. Sentsu horretan, deialdi publikoak oso argiak izan, dira, osea, e, e, eta diru publikoak ere argiak, aurten eunta hogei mila euro inbertituko ditugun e, diru laguntzetan, urren gurtean berdin, eta beste berrogeita mar mila euro inberretu ditugun, maileguen bidez jarriko ditugun politika bat, eta hausolanen en, enbidez, ez? E, non dago, okatzen dut, mondorioekin, bondo, non dago gako, gako fundamentala? Lehen aipatu dut, plan marxalitza, bizka provokazio bezala, baina percepzione hori ez izateko lortu behar dugu ez politikoa sortzea zonaldean konzientzia sortzeko masa kritiko sortu behar dela, eta zentsu horretan, e, eh, bon, gara, tresna batzuk ja eh, udazkenari begira, horriari begira martzan jartzen, topaketa bat antolatzen den izondon, baina eh, fundamentala da, hori nahi bain badugu, benetasko eragina izatea, hortik abiatzea gogoeta bat, nola eraiki mugaz gaindiko, eh, mugaz politika integral bat, hortik zonaldetik abiatuta. Ondorioak, lehen izan dut, oso goiz dela guretzat evaluazio bat egiteko, ez dugu di, aski distantziarik, baina bai konturatu gera egarria dago. Egarria dago olako prozesuak martzan jartzenakoan. Izo garria da, e, nola, planteatzen dugunean jandearen e, arrera. Bigarrena da, eta lehen izan dudana, oso garrantzitsua da, korsea purtzea eta aliantzak sortzea. Baina nik uste dut horretarako hausartak izan behar gira eta beldurra ez dugu izan behar. En uste dut askotan gure arazoa da gure beldur propioak. Besteekin lan egiteko e, eh, jarrerak. <coughs> Bigar, irugarren elementoa guk ari gera eredu berri basortzen, sortzen. Esper, espero dugula, zaten den bezala, zinada zatu erze den elkamino, eh? ikusiko dugun, baina eredu basortzen, sortzen eta 2008 eta aurrera eh, espero dugu esportatzea eredua eta beste zonaldetan eh, egitea algo zerbait antzekoa mejorado esan dezakegun. E, e, laugarren elementua ikusten dugula da, beti, olako prozesuak izan berdera progresiboak eta dinamikoak, osea, ez da posible diseinio bat egitea bulego batean eta hiru urtetan e, ezer esaldatzea, progresibo eta dinamiko izan behar dela, eta azkena, e, e, sortu genuenetik udalbiltza invisiblea zen e, dako, eta ipatu behar dugun pirineotan eta bizi, bilakatu garela bizibleak prentxaren dako, ikimena horren gatik, bueno, erabesi dugu referentzi bat, eta egia esan, eh, azken astea, Carlos Urkijo esker, ere, bizibleagoak goa, pilakatze dari gera eta, bueno, pos, eskertzen diogu berari ere bai. Eh?